Kaixo, Rebeka Elizegi naiz, diseinatzaile grafikoa eta artista bisuala. Nire lan artistikoa kolaxaren bidez lantzen dut eta hemenago tailer txiki hau zuekin konpartitzeko. Diseinatzaile grafiko bezala, liburu asko landu ditut, batez ere liburu munduan espezializatuta nago eta sektore hortan zenbait liburu publikatu ditut. Kolaxari buruz, baita ere disko portadak eta zenbait kartel diseinatu izan ditut. Eta kolaxaren bidez, nire lan artistikoan erakusketak eta beste motetako proiektu askotan lan egin izan dut. Kolaxak gure ingurua eta gure errealitatea aldatzeko aukera ematen digu. Ze errealitateko argazkiekin lan egiten dugu, normalki. Orduan, mundu hori aldatzeko aukera ematen digu lan bisualaren bidez. Horregatik deitu diogu tailer honi izen honekin, jarri diogu kolaxa mundu aldatzeko aukera bat. Eta hori da konbidapena. Zuen ikuspuntuak eta zuen kritikak, zuen desioak kolaxaren bidez espresatzeko oportunitatea izatea. Kolax teknika 20. mendeko hasieran sortu zen, teknika reivindikatibo bat bezala, eta esaten da beti Picasso eta Braquek sortu zutela beraien esperimentuetan. Baina batez ere kolaxa erabili zutenak beraien mundua espresatzeko izan ziren dadaistak. Arte munduko arau guztik puskatu nahi zituen eta batez ere defenditzen zuen artisten lana zeharo librea izan beharko lukela. Kolaxaren inguruan aktualki autore asko daude munduan zehar kolax lana egiten. Nik autore klasiko batzuk erakutsi nahi nizkizuen. Esate gendun bezala, 20. mendeko hasierako vanguardietan sortu ziren autore batzuk. Lehenengo komentatu behar dugu Anna Hock, lehenengo emakume dadaista talde hortan lan egin zuen emakume oso garrantzitsu bat. Baita ere komentatu nahi nizkizuen Josep Renau, valentziarra. Gret Stern, baita ere kolax oso lan garrantzitsua egin zuena, bere momentuan. Eta batez ere komentatu nahi nizuen baita ere Nicolas de Lekuonaren lana. Nicolas de Lekuona artista euskaldun bat izan zen, Ordizien jaioa. Eta, gerrako momentuan oso gazte hiltzan eta orduan oso urte gutxitan lan egin zuen, baina oso lan garrantzitsua dauka baita ere, fotomontaje oso bikainak egin zituen bere momentuan. Eta gainera, autore honen obra originala ikusteko aukera daukazue adibidez Donostiako Museo Sant Telmon. Esaten da kolax artelanari buruz teknika demokratiko bat dela. Eta hori esaten da ez ditulako behar oso material espezializatuak, danok etxean dauzkagun tresnekin egin daitekelako lan. Batez ere beharko ditugu goraize txukun batzuk eta pegamentu pixkat. Nik esango nizueke pegamentua albalima dezute erabiltzeko libres de ácido izena duten pegamentu berezi batzuk, ze hauek papera ez dute hainbeste simurtzen eta gainera garbitzeko momentuan asko errazagoa da. Bestalde, beste tresna garrantzitsu batzuk kolax egiteko izango litzake bisturia, kurban mozteko oso tresna aproposa da. Eta batez ere beharko dugu mozteko tablero bat. Baita nik erabiltzen ditut asko redilloa eta plegadera, dirala bi tresna nire kolax lanak ondo aplanatzeko. Kolax lana egiteko material guztiak balio diegu. Batez ere pentsatu beti kolaxa reziklatzeko aukera oso on bat dela. Edozein revista, liburuzar, postalak, argazkik, autobuseteko tiketak, danak balio digu kolax lana egiteko. Noski baita ere, ez du beti papera bakarrik izan behar, izan daiteke baita ere tela zati bat, edo egur zati bat, edo guri okurritzen zaizkigun material guztik sartu ditzakegu kolax lanaren barruan. Zuen lana hasteko era desberdinetan planteatu dezakezue.
Alde batetik egin dezakezue, dadaistek egiten zuten bezala, dela forma automatikoan lanean hastea. Adibidez, hori, moztu, zatik, mahai guztia gauzez bete, eta hasi, hori, intuitiboki gauzak juntatzen, pieza juntatzen, eta hortik aurrera zuen konposizioak egiten. Bestera bat izango litzake, gai bat pentsatu, gidoi bat egin, eta horri buruz horrekin zerikusi duten imaginak moztu eta prestatu, eta gai konkretu bati buruz lan egitea. Kasu honetan, proposatuko nizueke, hasieran esan duguna, kolaxa mundu aldatzeko tresna bat bezala erabiltzea. Eta orduan, aukera ematen dizuet, zuen, preokupatzen dizkizuen gaiak edo aldatzea gustatuko litzaizkizuen gaiak erabiltzea. Inspirazio falta badezute, orain esango dizkitzuet, aktualitateko gai batzuk, usteet igual joku gehixo emango izuela lan hau martxan jartzen hasteko. Espero dut tailerra zuen gustakoa izatea eta konbidatzen zaitu eustet, hori, kolaiz lan asko lantzera. Baitare, konbidatzen zaituztegu nahi badezue sareen bidez zuen lana konpartitzera eta gerosio utziko dizkizuegun hashtag batzuen bidez konpartitu dezakezue eta horrela danen artean begiratuko dugu denon lana eta, denon artean danok gehiago ikasiko dugu. Besterik gabe, kolaiz lan on bat izatea espero dut, eta edozer gauzetako badakizue non aurkituko nauzuen. Eskerrik asko, laizter arte.